Fardoak egiteko sasoian gaude, eta gaur Apotzara etorri gara, izan bez Sarratxikikoak azken belardiarekin ari dira lanean. Guk barru-barrutik ezagutuko dugu fardoak nola egiten diren. Imanol Beloki, Eskoriatzatik. Gaur Apotza gauzora etorri gara, izan bez, Sarratxiki baserrikuak farduak itzen dabitz egunotan. Atzaldeon, Jesus. Bai, arratzaldeon. Bueno, gaur fardotan toka huitzen da, ezta? Bueno, gaur tokotan da, renporia egiten dauen nien, inoen bihar. Gutxiko da bera, batzuk egititu, eta, aurten ez da asko lagungetan, baina, aurten jarratxuen bihar. Zenbat egun zabitzi hemen, zenbat egun zabitzi hemen farduak itzen? Fardu egiten, ekaini lehontatik hasiezkion, ia ordutik azilik. Baina gero, azkenien, renporiek lagundu duzkion, 15 lana esaten da, baina aurten luzetu, azkeneago luzetu. Zenbate fardo itxituzue urtien? Gutxiko da bera, urtien bileba fardo, holan ibilti gare, gutxiko da bera, eta batien etxekuek, zelaixetakuek, eta gero bezinu nien badoko beste parte batzeko, eta harek etxeako danak. Tratoriakin, enfardetan, dana zabitze itzen, lehenako garaixetan auzolan abe gehiago erutezan. Aurten zeuek, ez dakitxe Apotzan auzolan nien jarraiketan dozuen? Auzolan nien, behar laneako ez, baina beste lan batzuk bai. Uren asuntu eta beste bidiek eta auzolan bai, egiten da. Ez dakitxe zenbat zelaitxan injo zuen, asko gerak eta jatzue danakin bukaketako? Gaur, azkenak, etxekuek azkenak, gero beste Apotxa harreku egiteko, baina, beste pare bat, holako aurtengo akabere muteko. Aurtengo hauei, eta, dator urte arte ba. Ez dakixen handako apur bat zelan itxen dozue? Behar mosketia, enfardaketia, zelan itxen dozue? Beharra moztu, gero buelta pare bat, hiru bat emun, gero bideratu, makinia, zone bioneaz, eta gero enfardau, eta gero tatorien arrutelo kamara. Jasoin bier, horrei danape bai, ez da? Dana jasoin bier, kama tolo ez daute, neguen, ostea dana bajaketako behutze. Eta bedarra, beixendako dana? Gu dauko beixek batzuk eta ardixepe batzuk, beste batzuk eta, bixentzako bixek azkenien dana jatetu. Askokiko zuen seinale orduen? Asko ez. Asko 6-8 behi eta berrota marra ardi, erolako marra ez, baina hori da zen asko ez diz horrek, baina. Gero badaz bebai bolak itxen da bienak, zeuik ez dakit itxen dozuen bolak? Ez, bolik guk ez da egiten. Gu gabiz bakarrik fardu egiten. Fardu egiten jute, beste batzu bolak egiten jute, baina guk beti bakarrik fardu. Eta bolak honek zetako itxen dira? Bolak lana erreza egiteko, eta gero beharra barraxi gututeko aguru, horrek lehenago egiten diez, maitz ziren, olako baten egiten diez, aprili maitza egiten diez, eta horrek gero ostea ebai korte bat emunteko, beste korte bat emuteko bizia. Hor esaten dabe, igual ez, hemen ibitxia, eskuberiez, bestia, lana gogorra izen arren naturala dala eta osasuneako be ona dala. Holaxe da? Osasuneako ez da irnazen duan, ona ez da harketan inor,
Hemen gau gutxi bakarrik hemen. Hau beharra naturala izenez gero etxea fan da mokuek entzerakoen beltza be urtengo da. Hori zeatik izaten da ba. Bueno, hori ez da asko urtetan. Honek ez dago hautza asko eta hautzen arabera esaten da hori, baina, bueno, behar hona zen ezken hautza gutxik egiten da, eta horregatik esaten da. Ikusten dut, ayudantia bintza fina daukotzula, eta bueno, honek be lanien jota fuego da bitz, ezta? Bueno, bitzen diez bai, lagunetan dago, olago momentu batzuetan bastante lagunetan dago bai. Permini bai, besteran honek legun batea zezelik egin honek, iru lagu ezkeon, bueno, erraza egiten da. Muy bien, ikusi ingo, zelan itxen duzuen lana, eta bueno, belaxe bukatzen duzuen, eta hori komunikako belaxe bukatut, gero atzaldien lasai pasetako. Ilunkarriei. Oso ondo ba, eskerrik asko, Jesus. Venga, eskerrik asko zeberi.